Egunon, bideo honetan formulak eta unitateak aipatuko ditugu. Beraz, hemen helburua ez da izanen zerrendatzea jakin behar diren formula guztiak, baizik eta emanak diren datuetatik berriz atsemaitea formula bat haien unitateen bidez. Edo egiten delari kalkulu bat formula batekin, jakitea zer unitateetan izanen den emaitza. Beraz, ikusiko dugu truko bat jadanik erakutsi dudana geran. Horrez gain, azterketa potolo batean zaila da formula guztieta zorroitzea. Beraz, beti behar da beste metodo bat edo truko bat berriz atxemaiteko ikasi dugun formula. Beraz, kimikaren kasuan gehienetan baliatzen zenituzten formulak lau horiek ziren eta haien helburua zen materia kantitateen kalkulatzea egoera desberdinetan. Beraz, normalki formula horiek jadanik gogoz ikasi dituzue, baina ikusiko dugu beraz truko bat berriz atxemaiteko lau formula horiek datuen unitateen bidez. Zenta batzutan ez da bortxaz materia kantitatea eskatzen, baizik eta ez dakit masa edo masa volumikoa, volumena edo zein datu, eta jakin behar duzue nola jolasten den formula horiekin. Beraz horrentzat hartu dut ariketa hori, kurtsuan egin dugun lehen ariketa, orta astapenean. Beraz, ariketa hori egiten altzen baizik formula horiek baliatuz, baina hor jentsatuko gira esplikatuko dudan metodoarekin. Beraz, lehen galderan eskatzen digute 5 gramoko azukre puska batean den materia kantitatea kalkulatzea. Horrentzat, bada lehen azpi parte bat dena sakarosa molekularen masa molaja kalkulatzea. Beraz, hori normalki badakizu egiten. Molekula baten masa molaja, gure kasuan izanen da 12 bider karbonoaren masa molaja, gehi 22 bider hidrogenoaren masa molaja, gehi 11 bider oksigenoaren masa molaja. Beraz, masa molajaren kalkulua egin ondoren, baditugu bi datu horiek materia kantitatea kalkulatzeko. Beraz, ez badakizue formula, hor trukoa da badakizue eneren unitatea dela mol, nahi dugu zerbait moletan, jakinez baditugula, beraz, bi datu horiek, gramo eta gramo molka. Beraz, bi datu horiek elkartuz lortu behar dugu zerbait moletan. Beraz, kasu honetan egiten alduguna da gramo bider mol zati gramo. Beraz, hori da M, eta hori da bat zati masa molaja. Eta hor, lortzen dugu, beraz, gure formula, NTP berdin masa zati masa molaja. Orain bigarren galderaren zat, eskatzen digute berriz ere materia kantitate bat kalkulatzea, jakinez konzentrazio molar bat eta volumen bat. Beraz, kasu honetan berriz ere nahi ditugu mol, eta bi unitate horiekin, beraz mililitro eta mol litroka. Beraz, hor manera horren ukaiteko, mol zati litro, beraz mol litroka, bider mililitro. Baina mililitro hori ez dugula ustenal, bestela ez ziren kentzenal bi horiek hor, ez da posible. Beraz, hori pasatu behar dugu litrotan. Eta hor bai, posible izanen da kentzea bi horiek. Beraz, hori litrotan eta ukanen ditugu mol. Bukaeran. Beraz, gure formula, kasu honetan da NTP berdin C bider UB, baina UB pasatu behar dugu litrotan. Orain, hirugarren galdera honetan, ber gauza nahi dugu materia kantitate bat, jakinez masa volumikoa, masa molaja eta volumena. Beraz, hor egiten alduguna, nahi dugu berriz ere mol, ezagutuz, gramo litroka, gramo molka eta litro. Beraz, egiten alduguna da gramo litroka, bider mol zati gramo, bider litro. Eta hor ikusiko duzue, gramoak kentzen dira eta litroak ere. Beraz, hori da jo, masa volumikoa, hori da masa molajaren alderantzizkoa, eta hori volumena. Beraz, gure formula, kasu honetan izanen da N berdin jo bider UB zati M handi.
Laugarren galderan, eskatzen digute materia kantitate bat kalkulatzea. Beraz, horrentzat badugu gasen volumen molaja 20 gradutan eta presio atmosferikoan, eta badugu ere hor ditugun gasen volumena. Beraz, hastapenean pixkat komplikatua dena da, metro kubiko horiek pasatu behar ditugula litrotan. Beraz, hor ezagri dut unitate aldaketa taula bat, eta badakigu desimetro kubiko bat dela litro bat. Beraz, gure kasuan baitugu 13,5 metro kubiko. Beraz, hemen idazten dut, beraz hori desimetro kubikotan. Hori. Beraz, horotara hor, badakigu 13,5 metro kubiko, direla 13.500 desimetro kubiko, beraz ere 13.500 litro. Eta beraz, orain hemen ditugu gure bidatuak, eta nahi badugu materia kantitatea, beraz mol nahi dugu, eta mol lortzen aldugu eginez litro bider mol zati litro. Hor kentzen dira biak, eta baitugu mol. Hori da volumena, eta hori da bat zati volumen molaja. Beraz gure formula, N tipi, berdin volumena zati volumen molaja. Eta beraz orain, ariketa honen emaitzak guziak nahi baldin badituzue, hemen duzu lehen galdera, eta hemen beste hiruak. Orain begiratuko dugu fisikari lotutako ariketa bat. Beraz, ariketa hori behiki ezaginuen jakitate kontrol batean, eta hartu nintzen huts batzu bazilela unitatei lotuak. Beraz, ariketa honetan aztertzen dugu bi bolen arteko indar elektrostatikoa, hemen dugu bere intentsitatea, eta eskatzen digutena lehen galderan da bi bolen karga elektrostatikoa. Beraz, hemen ezkerrean ezagidut formula orokoja, gure helburua hor da Q askatzea formula honetan, eta lortzen dugu hori. Eta nik ikusi nituen huts gehienak ziren Qren unitateari buruz. Beraz, holako formula duzunean, kalkulua egin ondoren, egin behar duzuna da segurtatu zer den lortzen duzuen unitatea. Beraz, hor bat dituzue handitasun desberdinen unitateak, eta egiten duzue holako analisi bat, eskuinean bezala. Beraz, F gure kasuan zen milinewtonetan, beraz, newtonetan ezagri behar duzue, D metrotan, eta azpian K baduzue bere unitatea datuetan, beraz hori. Eta gelditzen dena da bat zati Coulomb minus bi. Beraz hori da Coulomb kajatu, nahi baduzue. Eta ego kajatu, Coulomb kajatu, beraz da Coulomb. Eta Qren unitatea, beraz da Coulomb bai. Ez dut beste ariketarik, hortan bereziki entrenatzeko, aldiz pentsatzen dut gai guzietan aplikatzen aldela hori, eta hori dela ohitura bat hartu behar duzuena petxorik ez egiteko.